Zainetan duzu jaunaren bizia, eta mintzoan jaunaren egia. Argizazu ba mundu hau guztia, agorren izan. Agorren izan jaunaren egoitza, haren gorputza, haren erresuma. Agorren izan munduko bihotza, guztion ama. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok gaur elizan, jaunaren gizakundearen adierazpena ospatzen dugu festaburua. Honekin batera, gure jangoikoari eskatzen diogu lagun gaitzan Eukaristi honetan parte hartzen. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Gloria, gloria, in excelsis Deo, gloria, gloria, in excelsis Deo. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zure hitza Maria Virginaren zabelean egiaz gizon egiteak nahi izan zenuen. Egizu zeure salbatzailea, jainko eta gizon dela aitortzen degunok, parte izan dezagula haren jangoikotasunean ere. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Egun haietan, mezu hau eman zion jaunak Akaz erregeari, Isaias profetaren bidez. Eskai ezaiozu jaunari, zeure jainkoari, ezaugarri bat zeuretzat, lurraren barrenean, naiz zeruen goienean. Akazek erantzun zion, ez dut ezaugarririk eskatuko, ez dut tentatuko jauna. Orduan Isaiasek esan zuen, entzun Daviden etxe, gutxi alderizkio zue, gizakientzat aspergarri izateari. Nere jainkoarentzat ere aspergarri izan behar alduzue. Horregatik, jaunak berak emango dizue ezaugarria. Begira, Virgina haurdun dago eta semea izango du. Emmanuel ipiniko dio izena. Hau da, jauna, jainkoa gurekin. Jaunak esana. Hemen hauzu jauna, zure nahia egin dezadan. Hemen hauzu jauna, zure nahia egin dezadan. Zuk ez duzu sakrifiziorik eta eskaintzarik nahi izan. Ez erre oparirik eta pekatuen barkamenik oparirik, berkatuen barkamen oparirik eskatu. Baina belarriak ireki dizkidazu. Horregatik diot, hemen nauzu. Hemen nauzu jauna, zure nahia egin dezadan. Hau dio nitaz liburuan idatzia, egin dezadala zure nahia. Atsegin dut ene jainko, barne muinetan dut zure legea. Hemen hauzu jauna, zure nahia egin dezadan.
Ez dut neure kolkorako gorde zure justizia, zure leialtasunaren eta salbamenaren berri eman dut. Ez ditut isildu zure maitasuna eta egia batzar nagusian. Hemen auzo jauna, zure nahia egin dezadan. Hebrearrei egindako gutunetik, zenideok, zezenen eta akerren odolak ez ditzake pekatuak desegin. Horregatik, Kristok munduan sartzean dio. Ez zenuen oparirik eta eskaintzarik nahi izan, baina gorputza eratu zenidan. Erre oparirik eta pekatuen barkamen oparirik ez zenuen atsegin izan. Orduan esan nuen, hemen auzo jainko zure nahia betetzeko. Hau dago liburuan nitaz idatzia. Lehen da bizi dio, ez zenuen nahi izan, ez atsegin izan, oparirik eta eskaintzarik, ez erre oparirik, ez pekatuen barkamen oparirik. Naiz eta gauza guztiok legeak agindutakoak izan. Ondoren beste hau dio, hemen auzu zure nahia betetzeko. Lehenengo kultuak entzen du, bigarrena jartzeko. Eta Jesukristok behin betiko egin zuen bere gorputzaren opariaren bidez, jainkoaren nahia bete duelako, izan gara gu sagaratuak. Jaunak esana. Zure hitza jauna, espiritu eta bizi dira. Hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta ikusi dugu haren aintza. Zure hitza jauna, espiritu eta bizi dira. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Gabriela ingerua bidali zuen jangoikoak, Nazaret zeritzan Galileako herri batera, Virginia batengana. Virginiak Maria zuen izena, eta Jose zeritzan Daviden jatorrizko gizon batekin ezkontzeko hitzemana zegoen. Aingeruak, Mariaren etxean sartu eta esan zion, postu zaitez graziaz bete hori, jauna zurekin. Ikaratu zen Maria hitz haiek entzutean, eta pentsatzen jarri zen. Zer izan ote zitekeen halako agurrura. Aingeruak esan zion, ez beldur izan Maria, jangoikoak gogotko zaitu. Begira, zabelean sortu eta semea izango duzu, eta Jesus ipiniko diozu izena. Haundia izango da. Goigoikoaren seme deituko diote, eta jainko jaunak bere aita Daviden errege aulkia emango dio. Jakoben herriaren errege izango da beti, eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Mariak esan zion aingeruari, nola gerta daiteke hori ez bain naiz inongo gizonekin bizi. Aingeruak erantzun zion, Espiritu Santua jetxiko da zuregana, eta goigoikoaren indarrak bere itzalpean hartuko zaitu. Horregatik, zugandik jaioko dena santua izango da, eta jangoikoaren seme deituko diote. Ara, Elisabet zeure idea ere aurdun dago bere zaharrean, eta 6 hilabeteko dago agorra omentzena. Jangoikoarentzat ez baita ezer ezinik. Mariak orduan hona hemen jangoikoaren mirabea. Gerta bekit, zuk diozun bezala. Eta aingeruak utzi egin zuen.
jaunak. Esana? Eskerrak zuri jauna. Hangoikoarentzat ez baita ezer ezinik. Da esaldi eder bat, esaldi potente bat, baina askotan kristabok sinisten ez dugun esaldi bada. Pentsatzen dugu, nola izan daiteke Maria Espiritu Santuen gandik haurdun gelditzea. Kristau batek edo askok esaten duten galdera da, Ez daukagu kanpora jun beharrik, Eta hainbeste alditan, bai kanpoan eta bai gure barruan ikusi izan dugu Jangoikoarentzako ez dagoela ezer ezinik. Jangoikoak gure bizitzara behin da berriz egunero, bere aingeruak bidaltzen dizkigula. Bere mezua, bere misioa guri bidaltzeko. Eta gu ez dugu sinisten. Eta nik gaur galdera bat luzatzen dizuet. Zein da Jangoikoak bidali nauen misioa? Mariari badakigu zen nolako misioa bialdu zion, baina gure Jangoikoak ez gaitu hemen jarri denbora pasatzeko, Venga, jaio, bizi zaitez, ahaldezun bezala, eta ez. Jaio eta misio bat dut zuretzat. Orain galduta dago, ez da, baina normalean jaiotzen zan momentuan pertsona hori izen bat jartzen zitzaion, eta izen horrek adierazten zuen zenolako misioa zuen bere bizitzan. Nik izen bat dut. Baina izen horrek, ez literalki, izen horren azpitik zenolako misioa jarri dit nere Jangoikoak, neri, zuri eta guztioi. Misio bat daukagu, Eta hori da guk bete beharra daukaguna. Lehenengo misioa da Jangoikoaren seme alaba izatea, eta hartaz bizitzea. Hori argi daukagu. Baina zen misio partikular dut niri Mariari bidali zion bezalako misioa. Ez da berdina izango, klaro ez. Baina ziur nago, bakoitzak bere misioa duela. Zein da nere misioa? Zein da nere bizitzako zentzua? Zergatik jarri nau nere Jangoikoak hemen? Nere Jangoikoak bere aurpegi aurrean jartzen naizenean, zer eskatuko dit? La misión de María para con Jesús ser la madre del Hijo de Dios, pues es impresionante, ¿no? Que a nosotros esa misión no se nos va a pedir, porque aparte de que es el unigénito, a María le dotó de unos dones increíbles para llevar a cabo esa misión. Pero la misma pedagogía que tuvo Dios Padre con María la ha hecho con nosotros. Nos dota de unos dones
para la misión que tenemos en la vida. La vida no es jauja, la vida es misión. La vida no es pasar el tiempo, la vida es trabajar por el reino, trabajar por el amor. Y en ese trabajo por el amor, yo, tú y cada uno de los que pertenecemos a la Iglesia, ¿qué misión tenemos? Sabemos que todos estamos llamados a llegar al cielo. Aquí en el mundo sabemos, como se dice, que todos los caminos llegan a Roma. Pero cada uno tiene su camino. ¿Cuál es mi camino? ¿Cuál es mi misión? ¿Cuál es el mandato de Dios que me hace a mí en ese proyecto del amor, en ese proyecto de la salvación humana? Pues que el Señor nos dé esas luces para que nosotros, por un lado, no seamos el centro, no nos creamos el centro de esa misión, sino que el centro de esa misión es Jesucristo. Y por otro lado, para que le pedimos las gracias suficientes para ser fieles a esa misión, conocer la misión y ser trabajadores de esa misión. Jesucristo y Dios Padre y la Trinidad nos necesita para la salvación y bien del mundo. Nos necesita a todos. Es igual los años que tengamos, la trayectoria que tengamos, quienes seamos, nos necesita. A mí, ¿cómo me puede? También te necesita y te quiere a su lado. Eta zenide maiteok, sinisten alduzue jainkoa ital guztidun zerulurren egilea? Sinisten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginia gandi jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztuea eta aitaren eskuinaldean jarriri dagoena? Bai, sinisten dut. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santo Katolikoa, Santoen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza? Bai, sinisten dut. Zenide maiteok, egin dezaizkiogun jangoikoari uste honez eskari hauek. Zeure legea jokabidetzat harturik, gauza guztietan atsegin izan gakizkizun, eska dezaiegun jaunari. Zeure irakaspenak geure zenidei batez ere aurrei eta gaztei irakatsiz, Jesusen jarraibidean ibiltzen lagun dezaizkiogun, eska dezaiegun jaunari. Bataioko uretan berriz, jaiotzeko prestatzen ari direnak, Kristori egiaz eta tinko atxikiak geldi daitezen, eska dezaiegun jaunari. Zeure naia betez geure jokabide okerrak utzi ditzagun, eta horrela Jesusi paskorainoko jarrai dezaiegun, eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakiren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorenaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakiren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorenaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jauna,
zugorezteko eskaintzen dizugun opari hau, egizu guretzat salbamen sakramentu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, ezkerra jangoiko gure jaunari, egoki dabai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri ezkerrak ematea jauna eta guzti santu jainko alguztidun beti ere korri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maria Virginak aingeruari entzunik, fedez onartu baitzuen, eta bere zabelgarbian maitasunez ekarri, gizakiongatik eta gizakion artean Espiritu Santuaren egitez sortzekoa zen Kristo. Horrela bete ziren egiaz, jangoikoak Israeli egindako agintzariak, eta agerrian jarri zen miragarriro beteko zela herrien itxaropena. Horregatik, zeure hunditasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti pozez elkarturik zeure aurrean. Ona rezazu jauna haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotxak. Santu, santu, santua, dira Ie jainko jauna, zer ororak beterik dauzka zure biztirak. Osana zeru goienetan, bede hinkatoa jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Igitzazu bada santu gehar dauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerrela jauna, zuberri zafarreatik. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta balkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzearekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur horitzen ditugun Jesusa, Maria Eugenia eta Jesus Maria. Hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizki guarrengo guztiok betiko bizia eritxe ezagun, jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldu guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa eta guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldu guztietan. Amen.
Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ondako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ez gero. Ez gaitzazotziten taldigan erortzen, baina atera gaitzazo gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pake agur egunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan zendo, betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoloi pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizibei zera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zue, pakea alkarri. Hangoikoaren bildotxa, kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua. Hangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu, pakea. Unamen, hangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Ez naiz idar, zure itxaretzera. Elizazuz bat, eta zatetuko. Kristoren gorputan. Oi gauzarri-garri, zinezkaia handia, aldarean dago, amen, Jesus ez da halia, hor dago eginik, gure jana, Jaunak egin zuan azken afaria, jateko emanik bere aragia, aragi bera dut gaur ni janaria.
Egin dezagun, otoitz. Sendo ezazu gugan jauna, zinezko fedearen sakramentu hau. Eta gizu, Ama Birjinaren semea egiazko jainko eta gizon dela aitortzen degunok, lor dezagula betiko zorionera iristea, piztuera salbagerriaren indarrez. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedeinka zitzatela jangoiko alguztidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Zeruko Izar harria, zugana gatoz pospozik, zeruko ama, izar harria, zugana gatoz pospozik, gure bihotzak hartu hitzazu, gorde gaitzazu zerotik, gure bihotzak hartu hitzazu, gorde gaitzazu zerotik. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkarrek usten dugu, arratzalde eta gabon bat izan dezazula.